Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon munduaren nukleoak bueltak emateari utzi egin dio. Geratu eginda, eta litekena da orain arte biraka ari zenaren aurkako zentzuan mugitzen hastea. Zer moduz zuen asteartea? Ondori horretara iritsi dira Ji Yang eta Xiaodong Song Pekingo Unibertsitateko Geofisika Teorikoko eta Aplikatutako Institutuko ikerlariak. Lurrikaren uinak ikertzen aritu dira. Lehenengo ikerketan 1960ko hamarkadatik 1980ko hamarkadara bitarteko hainbat lurrikara periodiko izan zituzten aztergai. Egopolotik gertu dauden hegoaldeko sandwich uharteetan jasotakoak. Bi uhin mota konparatu zituzten, batetik egopolo aldean jasotakoak eta bestetik horiek lurra zeharkatu ostean Alaskan iparpolotik gertu erregistratutakoak. Emaitza, uhin horiek ez zituztela zaugarri berak. Lurra punta batetik bestera zeharkatzean, bide batez uhinen erritmoa azkartu egiten zen, nukleoaren errotazioa azkarragoa zen heinean. Jarraipena eman diote ikerketa horri eta lurraren barneko nukleoaren errotazioaren hamarkada anitzeko aldakuntza izeneko txosten argitaratu dute. Azken 30 urteotako astinaldien datuak gehitu dituzte eta guztira azken 60 urteotako 200 biltzen ditu ikerketak. Eta kontrako emaitzak jaso dituzte. Barneko nukleoaren, hau da, solidoaren errotazioa gelditu eginda oraindik orain. Mundua gaur bukatzen dela badaki, zeru beltzea sufestan sumendiri, lurra lehertzen eta airean dantzari, sasietara guztien gainetik. Horrelako azalpenekin akaso zerbait badakigula dirudi, baina dena esango dizuegu. Begira aritutakotik ikasi dugu kontatu dizueguna. Atzoko saioan Ekaitu Goikoetxea eta Jose Ubera irakasleek esan ziguten bizitza osoan ikasten aritzen garela eta hain justu gaur hezkuntzaren nazioarteko eguna da. Aurtengo gaia pertsonetan inbertitzea, hezkuntza lehenestea. 2019an eman zion gaurko egunari izendapen hori Nazio Batuen Erakundeak, garapen jasangarrirako 2030 agendak jasotzen dituen helburuak lortzeko hezkuntzak duen garrantzian azpimarra egiteko ospatzen da gaurko eguna. Izan ere, hezkuntza da gizarte justu, parekide eta burujabe bat izateko oinarria. Gosea eta pobrezia murriztea ahalbidetzen du, osasuna hobetzen laguntzen du, genero berdintasuna bultzatzen du eta ezberdintasuna gutxiagotzen du. Aipatu agenda horren laugarren helburuak hezkuntza inklusiboa, parekidea eta kalitatezko aldarrikatzen du. Horrekin 2030erako doako lehen eta bigarren hezkuntza bermatu nahi dute. Munduan eskolarizatu gabeko 258 milioi haur daude. 617 milioi haurretan erabek ez dakite irakurtzen eta idazten eta ez dute oinarrizko matematika ezagutzarik. Funtsean, ez dute gutxieneko egunerokotasun batean moldatzeko modurik. Garapen bidean diren herrialdeetan, haurren 91% eskolan matrikulatzen da, baina 257 milioi ez dira eskolara joaten. Sahara Azpiko Afrikak du eskolarizatu gabeko haurren kopuru handiena eta 4 milioi haur errefuxiatuk ez dute hezkuntza sistema formalerako sarbiderik. Hezkuntza izango dugu gaurkoan hizpide Juan Inazio Artxoagarekin. Gaurkoan ere bai, hainbatetan antropologiaz aritu izan gara berarekin, baina baita toponimiaz eta etimologiaz ere. Badakigu salario hitza gatzetik datorrela, eta galdetuko diogu, soldatak ere antzeko jatorri ote duen. Zergatik aipatu dugun gatza? Bada gaurko egunez, 1631an, gatzaren matxinada hasi zelako Bizkaian, 1500 herritarrek armak eskuetan, zerga horren kontrako haserre erakutsi zutenean Gernikako batzarrean.
Jauntxo eta nobleziaren aurkako jarrerarekin Madrilen morroi izatea leporatu zieten batzarkidei. Eta herri xeak batzarrean parte hartzea eta batzarretan euskaraz aritzeko eskubidea eskatu zuten. Espainiako erregeak Bizkaiko jaurerriko gatza baitzeko eta salerosketan monopolio bihurtzeko agindu zuen, prezioa garestituz. Herritar askok erabakia foruen aurkakotzat jo eta armak hartu zituzten. Matxinadak 3 urte iraun zuen eta 1634ean bukatu zen buruzagi nagusiak atxilotu eta hil zituztenean. Zauriari gatza bota diot arrasto da orain betiko txikitan tristura nola igarri. Aurreratu dizuegu lehen Sahara Zazpiko Afrikak duela eskolatu gabeko aurren kopuru handiena munduan. Bada kultura afrikarraren eta afrikarren ondorengoen mundu eguna da gaur. Kultura afrikarraren eta bere erritmoen, artearen eta sinesmenen aberastasuna balioan jartzea helburu duen eguna ospatzen da. Kultura afrikarrak munduan izan duen eragina azpimarratzeko eguna ere bada, batez ere Amerikar kontinenteko herrialdeetan. Esklabu ugari bidali ziren bertara eta horrek kultura nahasketa eta sinkretismo berezi bat eragin zituen. Kapoira brasileiroa da fusio horren adibideetako bat. Afrikar arbasoak zituzten gazteek bultzaturiko dantza. Akrobazia eta musikatik sortu zen. Izatez, kultura afrikarra 16. mendeko indigenen eraginetik nahasten dituen arte martzial bat zen. 2020an ospatu zuen UNESCOk lehen aldiz egun hau eta fusio hori islatzeko jai handi bat ospatu zuen erakunde horrek Kostarrikako bere egoitzan. Vale presentear no mar, no mar, no mar, no mar. Oh, sua lágrima correu pro mar, tocou no peito de Iemanjá. Lá podia mudar a maré, fazer meu navio voltar pra Guiné no mar, no mar, no mar, no mar. E quando a maré baixar, vale visitar, vale fazer devoção, vale presentear no mar. Kuba ipatu dugula, baldakizun hori bilizen 1885ean bertako independentzia gerra ikuskatzen? Nola jakingo du esaten ez badidazu. Winston Churchill bera, Erresuma Batuko lehen ministroa, eta literaturaren Nobel sariaren irabazlea izan zena. Gaurko egunez hiltzen, hain justu, 1965ean, Julen. 1940ean, bigarren mundu gerran, Erresuma Batuko lehen ministro izendatu zuten, aurrekoak Neville Chamberlainek bere politika bakezalearen porrotagatik dimititu ostean. Churchillen hitzaldi indartsuek adorea eman zioten Britainiar herriari Londresen kontrako Alemaniaren bombardeketen egunetan. Gerra amaitu ostean, alabaina, Britainiar herriak bizkarra eman zion eta 1945ean hauteskundeak galdu zituen Clement Attleeren aurka. 1953ean Churchillek literaturako Nobel sari irabazi zuen, gerra garaiko bere memoriengatik. Berak sortu zuen Iron Curtain, altzairuzko oiala kontzeptu edo terminoa, Europa komunista eta kapitalistaren arteko banantzea irudikatzeko. Last time I saw it all coming, and I cried aloud to my own fellow countrymen and to the world, but no one paid any attention. Up till the year 1933, or even 1935, Germany might have been saved from the awful fate which had overtaken us. Hauskordak urratu zizkioten, mitxoletabi ostoak galtzen. Alaba beste hiri batera ezkondu zen, erretiratuak oparia zekarren. Ez errubirik, zeta gorririk ez da ere. Urtetan lantegitik ebatsi zituen piezak, soldagailuarekin altzairuzko goea josi zuen.
Altzairua aipatu duzula Inigo, gaurko egunez jaio zen Alberto Palacio Elizaga ingeniari eta arkitektoa Saran 1856an. Palentzian, Bartzelonan eta Frantzian egin zituen ikasketak eta bere lanik ezagunena Bizkaiko zubia da. 1887 eta 1893 artean eraiki zen eta urte horretako uztailaren 28an inauguratu zen Bilboko itsasadarraren bi aldeak lortzen dituen transbordadore zubia. Mota horretako zubien artean lehena izan zen munduan. 45 metroko altuera du eta 160 metroko luzera. Hemen bere eraikuntzaren inguruko datu batzuk. Garai hartako 286.636 pezetako horrekontua izan zuen, 21.041 torloju erabili zituzten, 10.629 errematxe, 88 tona altzairuzko kable eta 728 tona altzairu laminatu. Eta horrelakoetan, askotan gertatzen den moduan, aurrekontuak eta azken kostuak ez zuten antzik izan, 808.000 pezetako kostua izan zuen azkenean, pentsa, abia puntu ziren 286.000 haietatik. 2006ko uztailaren 12an, UNESCOk Vilniusen egindako bileran gizateriaren ondare izendatu zuen. Euskal Herriko lehen eraikin individuala izan zen izendapen hori lortzen. UNESCok gizateriaren ondare izendatzeko dituen irizpideen arabera, balio tekniko sortzailea, bere forma eta funtzionatzearen arteko oreka eta ekarpen estetikoa baloratu zituen. Berrikuntza teknologikoa ere garrantzitsutat jo zuten. Trenbideen teknologia zubietara aplikatuz lehen aldiz mundu osoan zehar eraiki ziren beste sistema batzuentzat adibide izanik. Gu ezkar arkitektuak, baina gaurko saioa josteko adina gaitasun, badugu edo alaxe esango nuke bintzat. Esan dizuegu, Juan Ignacio Artxoaga etorriko dela. Berria den guztia hobe ote da? Hautsak astintzeko eta arrotzeko gogoz ibiliko da ura. Diango Reinhardt musikariaren eta 1976an jarraian zerkitaldeak Donostiako Victoria Eugenian egin zuen jaialdi berezi baten inguruan ere, hariko gara zuekin. Raquel Andres eta Santi Graso ere ezagutuko ditugu. Valentziatik Euskal Herrira etorri dira eta Zaldibian prestatzen ari diren proiektu agroekologiko baten inguruan hariko gara beraiekin. Erazken orduan jakin izan ditugu zein diren Oscar sarietako izendatuak, ez ustekoak, garaileak eta ziurrenik triste xamar da bilenik ere. Uste dut martxan jartzeko moduan bagarela? Martxan bai Inigo, baina ni kapoira dantzatzen naiz ikusten, Bai, badakitzu dantzan etzarela ondo egin moldatzen. Aizue, urriak 24 ditu gaur eta aste artea da, ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok gaur, eskuz eskukoan, nirekin hariko den Julen Goiketxe Arbegozu. Arratsaldean, Julen. Baita zuri ere Inigo. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 516 garrena du, urtarrilak 24, arratsaldeak 4 eta 18 segundu izango ditu, 4 segundu barru, eta gu ezkara 4, baino 2kin zatituzkero, 2 da emaitza, alegia 2 orduz egongo garela zuekin, eta ezkara 2 bakarrik izango, askoz gehiago ere, datozen 2 ordu betan zuekin. Bat egiteko, Numbelen efektuak izango dira, Julen, hortxe zenbakiekin jolasean ibiltzeko proposamen ark, erotu nauni eta erotu zaituzu. Baita, nik ere inguruan baino gehiago jarri ditut martxan, Numble.v_tf, what the fuck? Hortxe sartu eta ikusiko duzu, nola ibiliko zareten burua estutu, torlojuak estutu eta Bizkaiko zubia baino balantza gehiago egiten.
Sasi Azkoitiar eta Sasi Azpeitiar, edo akaso eurek esango dute Azkoitiarragoa dela Azpeitiarra baino, boskidetatik lau herri batekoak dira, beste herrikoa, baina tira, antxe Azkoiti Azpeiti inguruan ro taldearen lan berria ere ezagutu dugu azken egunetan, eta baiagoan lanetik atxari kantonekin abiatuko dugu gaurko saioa. Diskotzarra euren lanen antzera, oinarrian instrumentala, atmosferikoa, post-rock girokoa eta oso aberatsa teksturetan eta geruza horiekin sortzen dituzten klimetan. Diseinu ikaragarriak, dana ona rotaldeak sortzen duena eta ia esan ere azken egunetako soinu bandaren parteri izan da Julen, oso gozua iruditzen zait. Bai, soinua ni orain ariz lehenengo aldi zentzuten, baina bai, egia esan oso soinu ederra duen lana da, diseinua eta guztiak aipatu dituzu, lore asko bota dizkiezu, akaso onena inigo, zure hobebarragatik esaten dute, Azkoiti eta Azpeitiarren borroka horretan ez sartzea, ezta? Eta arrotaldeak lan berri bat atera duela esateaz, baten belarretik igualtirako diguta. Bueno, baina eurak ala onartzen dute, lau direla herri batekoak bestea bestekoa. Vale. Hortik aurrera bazpada ere, euren erabakien utziko du. musean bezala, kanpotik isilik. Eta bestela erregerik gabe onditara paso. Hori da, xili pasa eta listo. Gorkak idatzi digu, gaur inigo Julen mano a mano, trago bat mesedez, gaur kazetari eguna, zorionak, gora gutarrak. Trago bat kazetari eguna dela ospatzeko Gorka. Ba, ez da ideia txarra. Ez da ideia bat ere txarra, ospakizun horretan murgiltzea Julen. Dudari gabe, trago bat hartzea beti ondo, baina horlako itzeki baldin badago, zer esanik ez? Gorkari helduko diogu. Zorionak ez hitzaile zareten noiz, gaur hezkuntzaren mundu edo nazioarteko eguna da. Inez ez dut oso garbi ulertu nazioarteko eguna eta mundu egunaren ospakizun hoien muga non dagoen, baina zorionak bide batez ez hitzaile zareten noi eta baita kazetari zareten noi, eta ez hitzaile eta kazetari bazarete, zorion mezu bikoitza. Laizzer hezkuntzaren inguruan arituko gara, eta gu kazetari honek egin beharko luketen bezala, bitartean hortxe ibili gara, informazioa bildu eta alik eta modu txukunenean zuei helarazten azaltzeko munduaren nukleoa kontrapedalean dabiela, Julen, gare bateko ziklismoan bezala, frenorik etzegoenean pedalari kontra egin eta horrela frenatzen zen bizileta. Bai, garai batean horrela izaten zen, nik orain txeia da ez dut piperrik ulertzen zerari den gertatzen, ze munduaren nukleoa geratu egin dela, batzuk diote geratzear dela, gero beste aldera bueltak hasiko dela, horrek guregan ze eragin izan ditzakeen, batzuk alarmak pizten hasi direla dirudi, beste batzuk berriz esaten dute, egunaren iraupena edo luzera hori aldatuko dela, baina segundu batzuk bakarrik izango dela, nik orain txila da inigo esango dizut, ez dakit zer sinistu eta zer ez. Rotaldean zuten ari garela, rotaldean zuten jarraituko dugu, kutsutu kantu honekin. Zeharo, harrapetutan nauka diskonek. Arratxaldeko 4 eta 24 ditugu eta saioa segituan abiatzeko moduan izango gara, hemen eskuz eskukoan aritu gara Julen da bio, baina partidua inoiz baino luzegoa ere egin dugu. Bai, tanto luzeak, Bai. Uste ikusleak aspertu ditugula. Kasu honetan entzuleak. Zuleak ez da. Julen, zeina zure maite duta? Esaten ari ginenarekin lotuta doa. Munduaren nukleo hori geratu dela eta ez dela, eta aurrera eta atzera, eta badu lagun bat, ja aspaldian egia esan ez naiz berarekin egon, baina lehen desente goten ginen elkarrekin, eta horrela, gauzen inguruan edo munduan gertatzen zenaren inguruan hitz egiten aritzen ginenean, eta akaso gustoko ez genuen zerbait edo ondo ikusten ez genuen zerbait gertatzen zenean edo komentatzen genuenean, berak beti zuen esateko itura hori, ez? Laster mundua geldituko duk eta beste aldaka bueltak hasikoek. Eta gaur goizean albiste entzun orduko berari mezuak bidali diot.
eta esan diot, horrelako mendik aurrerako iragarpenak egiterako kontu gehiagorekin ibiltzeko, baina gaur horrekin gogoratu naiz eta horixe komentatu nahi nuen. Bueno, bihar edo etzi adituen eskutik ariko gara, nukleoaren, norantzaren iraulketa horren inguruan. Nunbait, ez da inkezkagarria, kuriosoa bai, fisikoki aztertuta, fisika geologikoan edo geofizikarien ikerketa esparrutik oso interesgarria, baina uste dute segundu milesimetan aldatuko diren egunen iraupenak eta bestelako kontuetatik aratago, ez omen da larri egia. Hori da aurreratu digutena, konsultatu ditugun adituek eta horrengo egunetan izango dugu eurekin lasaiago, bigarren kafean, honen inguruan aritzeko aukera. Baina gaur ere bada ez, orain modan dagoen clickbait eta horrelako jarri titular apokaliptiko bat, eta hortik aurrera, gero albistan sartutakoan, erdia gezurra, beste erdia asmatutakoa, eta beste erdia oinarririk gabea. Baina tira, klikaia hor dago, eta helburua lortuta. Nire maite duta gehiagi pentsatu gabekoa da, eta akaso maite dutak berak kontrasana sortuko dit, eta horrengo batean etorriko natzaizue kontatzen justu kontrakoa. Baina, garbi gaioa izorratu zaitetxean. Baina zeharo, ikararrizko gomak iratxa utzi zuen, arropak gomak iratxak entzeko ere nahiko lan, eta azkar xamar dabilen mundu honetan, nukleo aurrera datzera ibili azkar dabil, azken aldian guretzat, eta lan asko pilatuta, eta ez dut astirik izan, ura konpondu ote daitekeen, garbigailu berria behar ote dudan, edo zer pentsatzeko, eta tartean, hortxe nabil, hemendiken 200 metrotara, gure laborategitik 200 metrotara dagoen, Eco Laundry horietako batera, arropak eramaten, eta esar martu diot. Ara joan poltsarekin, arropa sartu, mugikorrak abisatzen dizu, noiz amaitu den garbigailua, berriz ere bertara joan, lehorgailuan sartu, edo etxera joan da. Ez da oso praktikoa, baina ez da gizergatik goxotasun alakoa hartu diot prozesuari, eta etxetik ateratze horri, eta ez dakit, diodan bezala, akaso mendik egon batutara justu kontrako esango dizuet, ez miserian, hola nabilen, baina hola nabil, Juan Ignacio Artxoaga, Arratxaldean. Arratxaldean. Ez zuen filmatan ikusiko, Tokio egiten ligatu iten dala, eta horregatik anibiliko aizen. Ez diak sinistuko, ez zikit ligatu, baina munduan bueltasko emandakoa bat nauk, eta behin baino gehiotan pasa ditute arratsaldeak, arratsaldeak edo ordu pare bat, ez, arroparen zai, hasi inguruan batez ere hori errexi egiten den eta interesgarria den zerbait da, eta gustu eta guzti hartu izan diot, askotan aipatzen dut bidaietan eta bidaietatik idazten ditudan email horietan, bidaia hasten dela, arropa garbitzeko etenaldi egin behar duzunean. Orduantxe, hasten dela bidaia. Ordura arte, batzutarako eskapatu zen, arroparik gabe geratu eta arropa garbitu behar denean, eta txaldean ordu pare bat pasa, antxe, auzo batetik bueltaka, garbigailuak bere lan amaitzen duen bitartean edo, orduantxe hasten dela, orain ligatu, pentsatu beharko nuke. Behin Asiar Andra batek irriparra egiten zidan, baina uste dut gehiago zela elkar ulertzen ezkenuelako eta parra bazelako komunikaziorako bide bat. Juan Ignacio Artxoaga eta zure maite duta zin, da? Bueno, maite duta aldizkako barauari mango ziot. Ara? Bai, eiken hasi naiz. Entzun detan da hemen oso modan da hola eta... Bai. Modan da holako, ez? Fastina edo, ez? Deitzen diote anglosa joiek. Osasuneako, bai. Aldizkako baraualdia, hori da. Baraurina. Eta, osasuneako oso nadala eta beste eta azken ondan ja... Osasunez ondo eta analisiak ondo, baina gorputzian hola alako tristura bezala sumatzen hasita, neon da zen, prueba behar dut, eta haizue milagroa, Benetan, astebeten ez bigarreguneako beste bisitasun bat gorputzian. Ara? Bai. 20 ordu iten ditut, 20 ordu jangabe. 20 ordu jangabe? Bai, 4 ordu jan eta 20 ordu jangabe. Hori adinean araberakoari izaten da, ez? Eta gaur, oantxe, etorri aurretik irakurri dut, Estatu Batuetako ez dakize unibertsitatetan egin dutela, konparaketa, ez dakit, 500 lagun hortan jarrita, 16 gehi 8 jarrita batzuk, eta 20 gehi 4 jarrita beste batzuk. Eta berdin omen da.
Beraz, goizean kafesne bat hartzeko Amasigi zortzi... eskubideire, bai. Amasigi zortzi arraxago egiten da, Bai, azken finean badirudi importantea dana dela, otorduak oe ordutatikan urruntzea. Aldentzea, bai. Nik hori, ez dakit eta pixkat arduratik esan barko genuke hau ere ez, fastin delako hau edo, nola ditu diozu? Berriz esaiazu? Aldizkako, baraua. Bai, aldizkako baraua delako, oso modan dagoen kontzeptu hau, benetan osasuntsua den, ez den, adituekin neitzei marko nuke, baina egia da oso modan eta joeran badagoela. Baina aspaldi nutrizionista batek esan da, jakin nuen, hori ez, afaria aurreratu eta lo egiteko ordudatik urruntzea erabateko garrantzitsua zela, oso garrantzitsua zela, eta bai, nik uste 16-8 egiten duen jendeak nik ere inguruan baditutzu bezala aldizkako barauan dabiltzanak, alaxe egiten dute, gaueko 8 ingurua faldu ezkero, urrengo eguneko, ordu biak arte izango da, ez da? Ez, nik irakurri dudan ez gutxineko, azken otordutik ohera bitartean 6 ordu sartu ezkeo, hobeto. Bale, baina, 20 hogeita amasei, eguerdiko amabiak. Atxaldeko 3 edo bukatu, eta hor beste 16 ordu, goizeko 9 arte. Goizeko 9 arte. Eta ezin alda, beranduxeagoa faldu eta gero goizeko gosariak endu. Horrek ez du balio. Bai, baino, hoeko... Bakoitzak ze bizimodu daraman, ez da? Aldala, hoeko ordu horietatikan, lo orduetatikan aldendu, aldala. 6 ordu, primeran. Eta beraz, maite duzuna da, aldizkako paraua. Bai, gorputzean egiten duen eraginak, segura asko, gazteago izan da, ez da hain begibistako izango, ez da hain nabarmen ez da izango. Baina niri benipin, egon batetik bestea. Eta ez pixua galtzea, Ez bai, energia aldetik eta indarra bizitasuna. Tristura hori kendu eta pixkortu. Eta geho, honek dauken beste gauza hona da bizitza guztirako izan lehikela. Zatik, ez da, dieta egiten dezunien bezala tristura hori nola esaten dizuen ez. Maietik jeiki behartzea goze puntu bat egin da. Kaka, bizi guztiako. Horri ezin zaio eutxi. Eta honekin, egiten dezu baraua, baina gero egiten dezu beteka, egunero. Beteka, eta gero zure kafia, eta zure purua, eta esan nahi dut, hola hilarte bizileik, Bai. Eutxile joken metodoa dala. Bai, hortxe, abixatu dio Juan Inaziori alarmak, alautardia dira. Aldizkako baraua. Bihar arte bate jangabe. Arratxaleko labak eta 32 ditugu, Juan Inazio Artxaga dagoeneko agurtu dugunez, zuzenean murgilduko gara gaurko gaian. Aipatu dugu hezkuntzaren nazioarteko eguna, Julen, mundu eguna. Nazioarteko eguna. Gauzat, akaso onarrezak egu bigarren kafean hemendik aurrera mundu egunan eta nazioarteko eguna ez ditugula desberdinduko? Ikaragarrezko buruko minak sortzen dizkit, bilatzen dudan jakitea zein den zein, tira. Gaur kazetarien nazioarteko eguna izango da, hezkuntzaren mundu eguna, horrelako zerbait. Tira. Mis mundo eta mis universo. Hoixe, orain nukleo bueltaka daukagun horretan, ez dakit, laizter unibertsora disparauta ezate garan aterako. Baina Juan Inazio Artxagarekin hezkuntzaren inguruan aritu nahi dugu. Atzo aritu ginen Jose Ubera eta Ekaitze Goikoetxearekin, azken asteetan ere nahiko puripurian ibili direlako, ez? Ikasleen frustrazioetatik, ikasketa exigentzia maila murriztu eta gaur egunia edo zer onartzen ote zaien ikaslei. Teknologia berriek sortu duten paradigma berria, atzo Ekaitz Goikoetxeak esaten zuen, inoiz baino konektatuago eta inoiz baino bananduagore badaudela, ez? Inoiz baino isolatuagore badaudela ikasleak. Eta pentsatu genuen atzo Julen eta biok, akaso Juan Inazioke honi bigarren buelta bat emango dio hezkuntzaren gai honi guztiari. Eta tira, bada hor esango nuke mito bat, Juan Inazio, abia puntu erabiliko duguna. Berria hobea dela. Bai, ni hezkuntzan aditu ez naiz, baina, behatzaile naiz, behatzaile. Esango dugu hezkuntzan aditua ez, hezkuntzan ikasle
urte askotan eta leku askotan eta irakasle osonekin aritutakoa, eta gerora irakasle lanetan ere aritu zarena. Bai, baina, bueno, batez ere behatzaile bezala. Ni honean ator behatzaile bezala. Begiak zabalik munduari kuriositatez begiratzen segitzen dion pertsona bezala, eta, bueno, ikusten ditudanak eta entzuten ditudanak pixka bat komentatzea, ez da? Eta bai, egia da, hezkuntzaren inguruan, bueno, mito aztertzaile bezala, mitoak nuna ikusten ditut, dauden tokian ikusten ditut, eta uste dute hor badagoela mito bat, eta mitoa da liluraz onartzen dugun eredu bat. Eztabaidatu gabe, espiritu kritikorik gabe, eta bar, ezta? Eta nik uste azkeneko 20 urtetan entzun ditudan ministro berria zen une oro plan berria, reforma berria, metodo berria, ez dakize berria. Nik uste denbora honetan guztian, eta azkena izan da, uste aurten, eskolatzeakoen, bai, metodologia berria, eta galdetu nun, eta zertan oinarrituta, zerekin konparatuta, ze parametrotan, ze zenbaki daude pedagogia berri bat jartzeko. Zerekin konparatu duzue, ze parametroak ikertu dira, zenbateko hobekuntza izan da zertan, eta zenbat txinoz aiko banitz bezala, eta pixka bat atzera begiratuta ikusten dezuta, agian ez dakit, agian egongo da non baiten, baina komunikabidez eta transmititzen dena, niri hoietzait bain ere iritsi, beste gauzetan, ez dakit, beste arlo batzutan egiten dan bezala, eta normala behar luken bezala, ez da? Bueno, aldaketa gu egiten dugu, parametro honetan, eta honetan, eta honetan, egindan tokian, pasadirelako, ez dakit ze baliotatik, hobetu dute, hainbeste, ez dakit, zerbait kopurutan jarri, ez da? Gauza guztiak kopurutan jartzen ditugu, ez? Eta nik ez dakit zuek, nik hezkuntza munduan, bai, hau hobea da, hau berriagoa da, eta baino nik zenbakiak ez ditut inun ikusten, ez ditut topatzen da, eta bila ibiltzen naiz, baina ez ditut topatzen, ez dakit, zuek edo punteri txarrekin ibiltzen naizen, edo zuek ikusi dituzuen, baina impresio hori daukat. Badagoela mito hori, berria dan guztia, ona da. Berria, beraz, ona. Eta gehiago, espiritu kritiko hori gabe, eta ez kritiko kontra jartzeatik, edo kritikatzeagatik, besterik gabe, datuak eskatu gabe, edo datuak azaldu gabe. Objetibotasunaren behatugitik bintzat, nekez azter daitezken proposamen berriak izaten dira. Eta gainera, atzo, ustut, aipatu zuela ez, ekaitu goikoetxeak, oraintxe 21.000 irakasle, ezitzaile, ari dira teknologia berrien eta bestelako gaietan, alako formakuntzak egiten, baina gero ikasleak jaramonik ez du egiten, ez teknologia berri eta zarrari, emozioen kudeak eta erabat baztertuta, baina duela 2 urte COVID garaiako pandemia garaian emozioa zen lehen etxi beharrekoa, orain emozioetan inorez erreparatzen ari. Atzo lagun batek esan zidan, haren amak zenolako buruko minak teknologia berrien egin beharreko hauetan, eta lagun honek gazte eta teknologietan aditu esaten zidan. Hau, ez du, behin ere erabiliko, bapatean norbaitin murgildu sartu zaio buruan hau horrela egin behar dutela, eta aldiz beste alor askotan ikaragarrizko gabeziak dituzte, eta inor ez da horretan pentsatzen ari. Beraz, bai, badago zerbait egin beharra, berrikuntzaren paradigma horren inposizio moduko hori, eta egia da, gero ez dagoela, ez, daturik sostengatzeko, ez, ikasleen ulermen maila, alako eta alako parametrotan hasi da teknologia berria hauen erabilerari esker. Hori ez dago. Ez dago. Ez da bilatzaile txarra zarela, Juan Ignacio. Eta ez da hemengoa, esan nahi dute, horre kanpoko komunikabidek eta pixkate segitzen badituzu, hau orokorra da Europan. Finlandia edo kenduta agian, baina, Frantzian ere izugarria da, ze kezka dagoen hezkuntza komunitatean, emaitzak geota eskaxagoak dielako, eta gainea sartu omen dira, irakurtzen dudanez, sartu omen dira alako postureo espiral batean, eta zer egiten dute, emaitza txarrak dienien, izkutatu, eta ordu nahi dien notak puzten nonbait. Notak puzten da hori, orduan paperan gainean dana primeran, notak oso ondo daude. Han bai kopuruak, Bai, eta erabiltzen dien kopuru bakarrak, faltseatuak, ez da? En fin,
Eta honekin, pasako nitzake, behatzaile bezala ikusten dudan, deigarri egite zaidan, bigarren puntu batea, ezta? Eta da, ez dakite arazoa hezkuntza dan, edo beste gauza bat ezote dan, ez? Eta jarriko dut ejemploa, nik ez da, indala 50 urte, hemen zenbat taller txiki zeuden, gauza egiten, ez dakit, hiltzeak egiten, tornilloak egiten, bisagrak egiten, edo. Oso askotan gertatu zana izan zen, hor sozio zeudenak eta hartu eta benga guazen feri batea joan, da han ikusi, makina bat, ez dakize alemanen, frantsesen estan batean, da makina batek nola itezun, hemen itezana baino hobea, azkarrago, merkego, eta benga, animatu, sozioan artean dirua jarri, makina ekarri, eta urtea baino lehen, antxe makina berriekin, enpresa diru gehiago irabazten, langileak soldata hobekin, merkatuan leno etzegoen produktu bat merke eskura jarrita, ze aurreapena, ez da? Olako pauso txikikin, aurreapena egin dugu azkeneko 50 urte hauetan, ez da? Eta hortikan, konparazioa etortze zaita, hau posible litzateke hezkuntzan? Ikastetxe batek esan dezake, Singapurrek dara maizki 20 urte, evaluazio guztitan tropelburu. Venga, datorren urtean, jungo gea, begiratuko dugu, ikasiko dugu, eta kopiatu daitekena, zati, da pixkate egokitu beharko da, dana ez da berdin izango, baina aldan gehiena egokituko dugu, eta datorren urtean eskeniko dugu Singapurreko eredua gure ikastetxean. Hori ezin dain? Ez, zati, burokrazia badagoelako, eta horrenik ez dakitzen bateaino arazoa hezkuntza dan edo burokrazia dan. Burokrazia beste alor askotan bezala. Zue pentsatu, taller txikiko jende horrek ferira jun Frankfurtea eta makina berriakin etorri beharren, diputazioak hartu behar baldin bazun horren ardura, ezta? Noiz ekarriko zuten makina Frankfurtetik. Baina makina berri hobego bat merkatuan zeon garaian, ezta? Zergatikan ezin da Singapurreko eredu. Esan edo Singapurreko edo, Finlandiakoari begira ere egon ginen urte batzutan. Gero, hor, ala ere, badaude ez, bestelako ezaugarri batzuk, bestelako baldintza batzuk, gizartea bera, Singapurreko, Hego Koreako edo Finlandiako gizarteak eta gureak ezer gutxi dute antzekotik, gazten etxeetatik ere ze hezkuntza jasotzen duen aurrak edo ikasleak, ze konpromiso maila eskatzen zaion etxean, ze puntutaraino ikastetxea bihurtu den guraso honeskutik gure seme-alabak ezteko arduraren erdigune, eta hor beste parametro asko badira, ez? Dudik gabe eta gaina ikusten da, hor tropelburu daudenak askotan ez dauzkate ezaugarri berberak. Ez. Orduan, tropelburura iristeko bide bat baino gehiago dagoela erakusten dute neurketa hauek, ezta? Baina nik esaten dena, ez dut esaten aurrenekoan asmatuko dugunik. Baina balego sisteman arintasun bat, tropelburu dien hoietako norbaiten eredua ekarri, eta probatu, eta neurtu, eta akatsa ikusitako tokian, beste nunbaitetikan eredu ekarri. Balego olako arintasun bat. Segura asko, aliatuko gineke, pixkana, eske, bizitzaren arlo guztietan, zer egiten dugu? Ondo egiten dunari begiratu, eta ari kopiatu. Ondo egiten diren gauzak kopiatu. Hori egiten da arlo guztietan. Askatasun badagoen arlo guztietan. Eta hontan, esaten duguna, nire impresioa da, hemen eskuak lotuta gaudela, beste hainbat arlotan bezala, burokraziak eskuak lotu digula, eta orduan, oso prozedura, motel, eta, en fin, hoietatik abiatuta, nik ez dakit, erabat, itxo eta ondoratu baino lehen konpontzea iritsiko behan. Esan ez naiz oso optimista. Eta ez naiz bakarrik gure Euskal Herria zari, Europa osoan burokraziak hartu duen pisua, eta gogoratu behar da burokraziak ez duela zer produzitzen. Alderantziz, burokraziak egiten du beste produkzioa oztopatu eta moteldu eta trakestu eta
Eta burokrazia bihurtu da erraldoi gosetu bat, eta ni benetan bildurrik handiena, horri diot, bueno, ez niretzako, baina gauzoik oso moteldoa zelako, baina urrungo belaunaldietako eta ikusten dut, erreakziorako daukagun oztoporik handiena hori dela. Eta hezkuntzan ere esango nuke berdin. Bueno, eta gero, beste debate bat, horrek ere, burokraziak asko oztopatzen duena, ezta? Eta da, definitzen hariko beharko gineke kurrikuluna ikasle horiek etorkizunean izango duten beharren arabera. Bai edukien aldetik, bai eduki, esan dezagun, eduki zientifiko edo eduki teknikoen aldetik, eta bai eta eduki psikologiko edo emozionalen aldetik, ezta? Ze gertatzen da, halako abiaduran dijoan gizarte batean, gure gizartea abiadura izugarrian dijoa, eskolak ezin dio segitu. Eta burokrazia baten menpeko baldin bada, are gutxiago. Esan nahi dut, oain dala gutxi ikusten zea bat, beste informazio bat, ezta? Zein izango dira inteligentzia artifizialak lehenik eta behin bazterrean utziko dituen ofizioak. Hori ja pentsatzen hasi behar dugu. Hortxe dago. Gaur ikastolan sartzen dienak, ikastetxe batean sartzen dienak 3-4 urtekin, hemendikan 20 urte eta inteligentzia artifizialak hainbat ez beharrezko bihurtuko ditu. Baldegu horren prebisiorik. Gure unibertsitateak baldu horren prebisiorik. Zer erakusten da gure unibertsitatetan? Etorkizuneako behar dana, ala bertan dauden irakasle funtzionarioek erakusten dakitena. Hori da daukagun beste freno bat. Nik ikasi nuntokian oindikan kontabilidadea erakusten dute. Esan nahi dut, baina Jesus, oain izena juntzait burutikan, blockchain, blockchain hori da, posgradu bat, eta joan behar dezu Madrilea pertsona batek hori ematea, blockchain ez da ematen, ekonomia fakultatetan, hemen, zergatik, ez da olako irakaslerik, eta behar da bilar, ja. Bueno, hori bezala, zenbat gauza, ez da, ze gizartetarako preparatu behar ditugu. Oain asko entzuten da, jende espiritu kritikoa eta sortzailea. Espiritu kritikoa eta sortzailea dutenek lana arkitzen dute? Nik ez esango nuke bai. Jordan Peterson ezagutzen duzue edo entzun duzue? Hori da pixkat, eskubiaren gurua, estatu batuetan. Eta, baina eskubi izan edo eskerra izan berdin dio, pentsatzen duen tipo bat, eta esaten duena arrazoitu dituen, horren interesantea da, ezta? Eta honek esatezun, ze krisia dago antolakundetan, eta ez dago jende implikaturik edo, ez? Ez, jende sortzailea, eta espiritu kritikoa duena, eta hori esateko normala da, zer dizu, antolakunde batean, etzea sartzen buru izateko, sartzezea beran, eta beran ez dute hori nahi. Espiritu kritikoa, sortzailea, ez, beran nahi dituzte instruzioak betetzen dituzten robotatxoak. Olakoz betetzen duzu, eta gero hasten da promozioa, eta ez dago, gorago behar dan sortzailetasuna eta zori, ez dago. Jende sortzaileak oso gaizki pasatzen du, ez daukalanik. Ni, bukatuko kontutxa anekdota pertsonal batekin. Oso kuriosoa dalako. Behin deitu zidan unibertsitate bateko katedradunak, Euskal Herriko unibertsitate bateko katedradunak. Eta esan zidan, badegu hola zea bat, programa bat,
klase batzuk emateko, ordu batzuk emateko, eta lata nahi aldezu antropologiari buruz, eta oso ondo, ez zuten buskeri bat ordaintzen zuten, ez da desplazamentua gasolina patzeko baino, baina, esaten, ikaslekin eta harremana izateko eta hola. Eta esaten dit, baina gauza bate, lanean egon behar dezu, programa hontan sartu ahal izateko. Sentitzen du, baina langabezian nago. Eta esaten, kabuintio, santzu glase. Eta, ze pasatzea eta, esaten, jode, esateko zehose interesantea daukazuen guztik paroan zaudete. Holaxe, Eta esan nun, kontxo, nola esatea, askoren gaitza, tontoen kontsolamentua, kontxo, orduan ez da ne problema, eta ez, ja, beste iruri deituiet eta danak igual daude. Esan dut, esaten genduna, ez da? Sortzaile izatea eta espiritu kritiko izatea, oso ondo dago, baina eskola guztik badirudi horretan formatzen dutela, eta horrelako pertsonak atera nahi dituztela, argibili, gero danak paroan egoteko, haze etorkizuna prestatzen diezun. Bueno, oso zaila da kontua, benetan oso zaila da. Eta zerbait oso zaila da nien, burokratizatuta baldin badago, ia ezinezkoa da soluzioa probatzea, Ez badau burokratizatuta eta batek saio bat egin hemendik eta besteak handik eta arintasun bat baldin badago eta ekimen bat baldin badago, erresagoa da emaitzak lortzea, ez? Hortxe, hausnarketaren haiparekin, hausnarketa hortxe gora utzi eta norberak eman nahi dizkion bueltak emateko, utziko dugu eta agurtuko dugu Juan Ignacio Artxuaga. Eskerrik asko, Juan Ignacio, jarraituko dugu. Eskerrik asko zuen, urren arte. Ilunak argitzen eta hutsak arrotzen ere bai. Aio. Zortzi minutu terdi arratsaldeko 5:00 bagoaz aurrera hemen bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. 60ko hamarkadara goaz, atzoko efemeridatek eraman gaitu, zinez interesgarria den gai bat edo kontakizun bat gurera ekartzera. Iaz betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Saioaren hasieran aipatu dugu, 1976ko urtarrilaren 20an euskal musikaren jaialdi bat egintzela Donostiako Victoria Eugenia Antzokian. Frankismo garai bete-betea zen, eta jarrai antzerki taldeak euskal musikagintzako izen esanguratsu ugari elkartu zituen jaialdi hartan. Kuriositate modura aipatu, egun eta ordu berean, La Voz de España egunkariak Bellas Artesen konkurso de artistas noveles antolatua zuela, eta alata guztiz ere, jarrai antzerki taldeak sarrera guztiak agortu zituen.
Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzi gabeko. Jarrai antzerki taldearen ingurukoak ezagutzeko, aurreko mendeko 50. hamarkadako bigarren erdira joan behar dugu. 1956an, Eneko Irigaraik, Zaragozan medikuntza ikasketak egiten ari zela, antzerki garaikideko talde bat antolatu zuen. Hurrengo urtean, Donostian, euskarazko antzerki irakurriko talde bat antolatu zuen bere lagun eta gertukoekin. Irigarairen lehengusu Aingeru Irigarai euskaltzain eta medikuak, Koldo Mitxelena eta Antonio Arrue Egan aldizkariaren bultzatzaileekin zituen harremanen bidez, Gipuzkoako Foru Aldundiko liburuzain Jose Artetxe ezagutu zuen. Hark, Gipuzkoako Foru Aldundiko liburutegi ireki zien lehen garai hartako entsegu eta antzezpenetarako. Urotz batetan aldatutako landare sustraigabea, iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea. Aingeru Irigaraik Jarrai izena jartzea proposatu zien aktore gazteaiei euskaltzaindiaren ekin eta jarrai lelotik hartuta. Antzestu zuten lehen lana John Priesleyren An Inspector Calls izan zen, Julen Lekuonak euskaratu zuena Ertzaina etxean izenburupean. Eneko Irigarai bera zen Jarrai antzerki taldeko lehen zuzendaria. 1961 abuztuan, Ipar Euskal Herrira babes bila ies egin zuen arte. Iñaki Beobidek hartu zuen orduan taldearen zuzendaritza. Taldeko kide izan ziren besteren artean, Iñaki Agirre, Igone Egaña, Itziar Olaizola, Marcelino Olaizola, Aurori Urbizu, Juan Antonio Arozena, Salaberria, Etxarri, Iñaki Beobide eta Axen Egaña. Eta baita ere, aipatu dugun Eneko Irigarai, Carmel Esnal, Xavier Goenaga, Edurne Albizu eta Jose Mari Aristi. Jarrai antzerki taldeak aipatu dugun jaialdia antolatzeaz gain, hainbat emanaldi ere eman zituen, eta hor bada inigo anekdotatxo bat, Azkoitiara joan omen ziren, Jarrai antzerki taldekoak, beraien obra bat antzestera, eta badakizu, Azkoitian, eta Donostian euskara ezberdin xamarra eta garai hartan oraindik ere ezberdinagoa edo izango zen, edo euskal hiztun ez dakigu gutxiago edo zer. Kontua kontu, Azkoitian, esan behar da, kontestua jartzeko, Jarrai antzerki taldeak guztia euskaraz egiten zuela. Egin zituen antzezpen guztiak euskaraz egin zituela, eta Azkoitiara joan ziren hartan, hasi dira antzesten, eta publikoan jendea bereien artean galdezka, hauek hizkuntzatan ari dira. Beraz, anekdota hori, bai Donostiarren euskara hori Azkoitian, ez zuten ulertu publikoan ziren norbaitzuk behintzat. Artean, Euskara Batuaren garapena eta gaur egunez, zubi lan hori egiten duen euskararen garapena, etzen hain edatua, edo hasi gabea esango nuke. Eta hortxe biztan da, adibide horrekin berarekin. Aipatu dugu hasieran jaialdi bat antolatu zuela Jarrai antzerki taldeak Vitoria Eugenia Antzokian 1966ko urtarrilaren 23an. Aurkezpen lanak Jarrai antzerki taldeko kide zen Ramon Saizar Vitoriak eta Trio Kemeneko Marian Arregik egin zituzten. Horrelako esaldiak ere boto omen zituzten aurkezpenean. Gazteok, izan zaitezte jeie edo nahi dezutena, baina lehenen eta beti euskaldunak. Ekitaldian parte hartu zuten artisten zerrenda, ondokoa izan zen. Entzuten ari garen Benito Lertxundi, Kemen Hirukotea Filarmonikarekin, Mikel Laboa, Marilurde Siriondo, Zuaznabar Anaiak Txalapartarekin, Arantxa Gurmendi Orkestinarekin, Julen Lekuona, Bikondo Auspo Jotzailea eta besteen batera bai. Eta horiekin batera Pelotari filma ere eskaini zuten euskaraz. Aipatu ditugun izen horietako hainbatek pisu handia izan dute euskal musikaren historian. Jaialdi hura nolabaiteko mugarri modura ere jo izan du batek baino gehiagok. Izan ere, euskal kantagintza berriaren abiapuntutzat hartu izan da. Esate baterako Benito Lertxundik 24 urte zituen orduan, Mikel Laboak 32, Lourdes Siriondok 29 eta Julen Lekuonak
2028. Ikusi besterik ez dago, guztiek ze ibilbide oparo izan zuten harrezkeroz eta Merito Lertxundiren kasuan, oraindik ere nola dabilen, 81 urterekin, kontzertuak eskaintzen jarraitzen baitu oriotarrak. Irria zirudi, irria zirudi. Aipatu dugu hasieran ere, sarrera guztiak agortu zirela, frankismo garai bete-betea zela, 1976 urtea, eta badatu urrengo egunetan ere, izan hartzuna jaialdiak, eta adibide garbi bat, jaialdiak zer esan eman zuenaren adibide garbi batekin, amaituko dugu, hori izango baita frogarik onena. Jaialdia egin eta urrengo asteko Zeruko Argia aldizkarian esaldi hau irakurri ziteken. Garaipen handia izan du gure hizkuntzak. Isekaz bailegoa nere baitako ametxetaz. Isekaz bailegoa. Aipatu dunik, euskara batua hortxe oraindik nahikoa edatu ez, edo edatzeke, tira mende hasiratik ez, 1918tik hasi zen nolabait prozesu bateratzaile ura, baina 78an, Arantzazuko batzarra 78an izan zen, lehenago Baionako biltzarraren erabakiak 74koak, nolabait 70ko hamarkadako, egoste prozesuan zegoen oraindik euskara batua, eta jakin genuen ondoren, jakin dugu, nola kosta zen, ez, euskal fakzio guztiak, euskal zaletasun guztiak adostasun batera eraman, eta haren beharra benetazkoa zela sinistaraztea, beraz, tira, egunen batean etxegin marko dugu, han askoitian gertatutako haren inguruan. Ez dira asko, kontatzeko modukoak direnak, baina batzuk oraindi bai. Batzuk oraindi bai badira, eta esango dugu jarrai antzerki taldearen inguruan, informazio gehiago, edo haiek egiten zutenaren inguruan, zerbait gehiago jakin nahi duenak, ahotsak.eus webunean badirela, bertako kide izandako hainbatekin egindako elkarrizketak, eta beraiek, ziur aski gu baino beto kontatuko dutela, zer egiten zuten, eta nolakoa zen, frankismo garaian, 60garren hamarkada buelta hartan, euskaraz antzerki egitea. Arratsaldeko 5 eta minutu bat, eta gu bagoaz gure estudio zentraletara, Egoi Belategi lankide antxe duguta azken ordukoaren berri emateko. Egoi Belategi, arratsaldeon. Arratsaldeon ekipo, lan arloari lotutako datu garrantzitsuak albiste honetan, lan istripoi buruzko 2022ko txostena aurkeztu duelako labek gaurkoan. Salatuz, 2022 urtean 69 lagun hil zirela Euskal Herrian lan istripuen ondorioz, eta beste 276 gaixotasun profesional erregistratu zirela. Lan osasunean atzerakada baten inguruan ohartarazi du sindikatu abertzaleak. Sektoreka banatu dituzte datuak txosten honetan, esango dugu proportzioan basogintza sektoreak marka guztiak hausten dituela, eraikuntza baino 15 bider hilgarriagoa baita. Hain zuzen ere, eraikuntzan 20 pertsona hil ziren iazkoan lanean ari zirela, gehienak alturaren batetik erortzeagatik jazotako heriotzak izan ziren, eta labeko kidek salatu dute ez dela behar besteko prebentzio lan egiten sektore horretan. Industria sektorean berriz 22 izan dira hildako langileak, sindikatutik azaldu dutenez, makinak eta laneko ekipoak erabiltzeko legeria zorrotza izan arren, ez da ia inon betetzen, eta kolpeak eta harrapaketak dira arrisku faktore nagusiak gaur egun. Garraioaren sektorean bestalde 9 behargin hil ziren, haietako 6 heriotza ez traumatikoetan. Lan arloan beste aipamentxo bat besterik ez, 20 eguneko greba abiatu dutelako elak deituta Donostiako onkologikoaren garbiketa zerbitzuan. Bertan aritzen diren emakumeak antzeko lana egiten duten gizonak baino gutxiago kobratzen dutela salatu duelak. Azpikontratu duten Ilunion enpresak biltzeari uko egin dio sindikatuak salatu duenez. Nafarroan edo Ebro inguruan amaituko dugu boletin hau, Nafarroak, Aragoik eta Errioxak Ebroko aliantza delakoa sortzea adostu dutelako larrialdietan, baso sutetan, garraioan edota nekazaritzako elikagaien sektorean interes komunak defendatzeko. Azken sektorea aipatuta San Adrianen kokatuta dagoen elikagaien teknologiako zentro nazionala bisitatu dute gaur. Maria Txibite, Nafarroako presidenteak, Concepción Andreu Errioxakoak eta Javier Lanban Aragoikoak. Bertan, jakitera eman dute, Ebroko aliantza sortuko dutela. Maria Txibite. Y el objetivo de este cambio es avanzar en la competitividad, en la sostenibilidad, fomentando especialmente la digitalización. Nos han hablado también de proyectos de economía circular y lo que requiere también, esas inversiones, esa colaboración en inversiones público-privados. Ebraren inguruan ditun
Bizilagunekin harremanak estutu nahi dituela beraz foru gobernuak. Trafikora begira agurra samaiolen, esatea errepideak lasai ditugula, 6etan bueltan izango gara beraz informazioaren ariaren 3. edizioan, gero arte. Eskerrik asko egoi belatik irankideari, eta esan da bezala, berak esan da bezala, arratsaldeko 6etan informazio gehiago gupagoaz aurrera, eta azken ordua aipatzen ari garela, gaur arratsaldean, bazkalostean, jakin dugu zein izango diren. Datozen martxoaren 13ko Oscar sarien galako, izendatu nagusiak eta eurei begira jarriko gara, tarte batez bada ere. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Esan da bezala, duela minutu gutxi ezagutu ditugu datorren martxoaren 13an ospatuko den Oscar sarien 95. edizioaren nominatuak zein diren. Riz Ahmed eta Alison Williams aktorek gidatu dute izendapenen irakurketa eta, urtero bezala, ez ustekoak, baieztapenak, norbaiten haserreak eta ospakizunak denetarik izango da gaur. Hollywood giroan eta zorionez, Hollywood girotik haratago ere bai. Everything, Everywhere, All at Once. Hauxe da gaur ospakizun giroan arituko dena. Hain zuzen ere Daniel Kwan eta Daniel Schneihardtek zuzendutako lanak 11 izendapen jaso baititu. Tartean, film honenaren, zuzendari honenaren eta jatorrizko gidoi honenaren sari potoloak. Bere protagonista Michelle Yeoh malasiar ere emakumezko aktore honenaren sarirako izendatu dute, eta maila horretan izango da lehian, atzo aipatu genizuen, Tar filmean, itzelezko lana egin duen Kate Blanchettekin, askorentzat Blanchett bera da, favorito nagusia Oscar sari hori eskuratzeko. Everything, Everywhere, All at Once, edota dena aldi berean non nahi. Izan bada, gaurko izendapenetan garaie, bederatzina izendapen jaso dituzten beste film ere aipagarriak dira. The Banshee of Inisherin, Inisheringo arima erratuak, hau Irlandako kostan kokaturiko drama, eta All Quiet on the Western Front, dena lasai frontean. Bigarren honek gainera nazioarteko film honenaren izendapena jaso du, gurean arrakasta handi izan duen eta bigarren kafean bizpairutan dagoeneko aipatu dizuegun Argentina 1985 filmarekin lehian. Ez ustegoen artean aipagarria da Triangle of Sadness filmak, penaren edo trianguloak, irukiak filmak lortu dituen maila handiko izendapenak. Film honenaren kategorian izendatu baitute, eta baita bere zuzendaria, Ruben Östlund zuzendari honenaren kategorian ere, eta hemen kanpoan geratu dira askorentzat ezinbestekoak ziren filmak ere. Film honenaren kategorian beti gertatzen dira horrelakoak eta aztertuko ditugu datozen astetan, martxora bitarte asko izango baitugu honen inguruan hitz egiteko, baina dagoeneko saretan irakurri ditugu, ez? Lehen ez dakite atxekabeak, nik hau edo nik beste hau espero nuen eta nola da posible. Martxoaren 13an jakingo dugu nor diren garaileak, gala Jimmy Kimmel komikoak giratuko du 2017an eta 2018an egin bezala, eta hemen ere entzuleak akaso julen eta zuk gogoratuko duzu, Jimmy Kimmelek giratutako 2017ko gala hartan izan zela nahiko momentu surrealista, ze momentu batean film honenaren saria La La Landi eman zioten, eta handi minutu batuetara zuzendu bar izan zuten, Moonlight izan da. Kontua da, hor sobreak alde batera eta bestera ibiltzen direla, eta nonbait urrengo saria, emakumezko aktore honenaren saria, Emma Stone, La La Land pelikularen protagonistari martziotela, pelikula honenaren saria beharrean, aktore honenaren sari hori horren sobre eman ziotela irakurri bartuenari, ez dut oraintxe gogoan hori izan zen hori irakurri zuena, eta pixketola bata bestari begira geratu ziren, pentsatuz, zergatik jartzen duen Emma Stone, baino La La Land ere jartzen du, aurrera egin zuten, irakurri zuten, eta tira, La La Landgo ekoizlea antxe zegoen, eskerrak ematen eta bar, eta gero atzera egin bar izan zuten, eta Moonlight izan zen
garaie. Izendapenak entzun ditugu eta Julenek eta biok kontatuko dizkizuegu pelikula aipagarrienen, aipatu ditugun izen haundi hauen kontutxo batzuk, baina nabarmentzekoa da Julen izendapenen artean Steven Spielberg berriro eta 9. Izendatu dutela zuzendari honenaren saria jasotzeko The Fabelmans lanarekin eta ez da makala Spielbergek bere bidean jasotako izendapen kopuru ere. Ikaragarria, ez aipatu duzu 9. aldiz izango dela. Aurreko batean, aritu naiz bueltaka, baina naiz oroitzen non izan zen, irakurri nuen irakurri edo entzunen, ziur, alamoduzko kritika bat Spielbergen inguruan esan ez bezala. Eske, klaro, horrelako baliabideekin, Spielbergek dituen baliabide guztiekin nik ere lortuko nituzkein beste izendapenez, bada, takit, nolabaiteko enbidia puntu bat, ero beste bate irakurri nuen, antzeko bidetik zioan ez, Spielbergen obraren inguruan esaten zuena, nolabait ere, ez dakit, baliabide horiek jartzen dituen industriak ere, Spielberg bezalako norbaitengana jotzen baldin badu zerbaitegati dela, hau da, nolabait ere, baliabide horiek erabiltzeko esku honetan utziko dituztela, beraz Spielbergen inguruan ere inigo, esaten den bezala, zenbat buru, hainbat aburu, baina ezpairik gabe, datuak hor daude, 9 izendapen baldin bada, 9 aldiz izendatuta baldin badago, ezpairik gabe zerbaitegatik ere bada. Ezpairik gabe, eta gero baliabideekin ere beti izaten dira, ezta, gora berak eta iritzi anitz, baina esaterako azpimarratu behar dugu, gaurko izendapenen garaien nagusia, honek ez du esan nahi Oskar Sarin garaien nagusi izango denik, eta estadistikak normalean ez, baina tarteka horren kontrare izaten dira, izendapen gehienek ez dutelako ekartzen Oskar kopuru nagusia. Everything Everywhere at All at Once pelikula, 25 milioikin egindako pelikula da, asko dira, Euskal Herrian zinema industria aztertuko bagenu, estatu mailako bai Espainiako eta bai Frantziako zinemari erreparatuta ere, 25 milioi aurrekontu handi xamarrak dira, baina pelikula kontatzen duen giroan eta honen generoan edo aztertu beharko baginitu bestelako ekoizpenak 25 milioiko kostetik oso gora aritzen dira. Beraz, horrere meritua ez, baliabide gutxiagorekin lan honak egiteko. Everything Everywhere All at Once pelikulari buruz, zertxo bet kontatuko dizuegu bada. Mrs. Wang. Mrs. Wang, are you with us? I am paying attention. Now you may only see a pile of receipts, but I see a story. Sinopsi labur txamar bate aurkitu dugu, baina ez gara pelikula guztiak ez ditu kontatuko ez da inigo, entzulei ere utziko diegu, beraiek ero beraien auto egin eta ikusine baituzte ikusten. Everything Everywhere All at Once. Txinatik Amerikako estatu batuetara joandako etorkina da Evelyn. Abentura basati batean murgilduko da nahita ez, eta dirudienez hark bakarrik salbatu dezake mundua. Multibertsoetan harrapatuta geldituko da, denboran zehar bidaiak egiten, eta askotariko pertsonaiak topatuko ditu. Very busy today. No time to help you. Across the multiverse, I've seen thousands of Evelyns. Zaila da pelikula honen generoa kokatzen, esan dezakegu baduela, ez? Zientzia fikziozko abentura batetik, dramatik, ez dakit, Hong Kong pelikularen arte martzialen giro hortatik ere bai, koktel moduko bada, oso ondo funtzionatu duena, oso kritika honak jaso dituena, 2 ordutan ikuslea eserlekutik altxaga bere euki dezakeena, eta esan da bezala, hau guztia 25 milioiekin, eta bere pareko hainbat pelikulekin alderatuzkero hori oso diru gutxita. Larkin Seiple izan da zuzendari, argazki zuzendari, eta egia esan estetikoki ere oso pelikula interesgarria da, eta aipatu behar dugu, bi Danielek, ez Daniel Kwan eta Daniel Schneertekek zuzendu duten lan honetan, lortu dutela beste, zerbait oso garrantzitsua, eta zuk aipatu duzu ez, protagonista hori multibertsoan geratu dena, nonbait aurrera tatzera egin ezenik, per hori gorpuzten duen emakumea, Michelle Yeoh, lehen aipatu bezala, berez Malasiarra, gerora Asian kokatu, Hong Kongen kokatu zena, eta gaur egun dagoeneko estatu batutako industriatik askoz gertuago dagoen emakume honek, izendapen hori jaso duela emakumezko honenaren sarirako, eta hau guztia, hemen inoiz idoia da bila uzkudunekin ere aipatu dizuegun, 24 estudioaren gidaritzapean gertatu dela. 11 izendapen, esan da bezala, zientzia fikzio girotik ere badu pelikulak, baina
baina honena ikustea da, ze dramatik ere badu asko, eta ez da, ohiko pelikula ez dakite horietakoa. Ez, eta zuk aipatu duzunaren bidetik, ez, aurrekontua 25 milioi dolarrekoa, eta 2022ko martxoaren 25ean estreinatu zenetik 104 milioi dolarreko errekaudazio edo dirubilketa egin du, beraz, aurrekontua laukoiztu dute ja da. Horrela egin daiteke pelikula bat, ez da betiko errealitate izaten, baina tarteka gertatzen da. Bueno, hori, esango dugu gaur, maika izendapen jasota, aipagarrienen artean dagoen pelikula bat dela, baina aipatu dugun bezalaxe, badira, ez, bederatzina izendapenekin ere oso emaitza ona jaso duten bi pelikula, eta euretan ere murgilduko gara, bata, hau bai, erabateko drama oso barrura garamatzana, eta bi aktore erraldoien lana ere erakusteko aukera emango duena. The Banshees of Inisherin. Call Sonny Larry. Didn't you and he used to be the best of friends? We're still the best of friends. No, you're not. Who says we're not? Sit somewhere else. Now, if I've done something to you, just tell me what I've done to you. Well, you didn't do anything to me. I just don't like you no more. You didn't like me yesterday. Why does he not want to be friends with you no more? Why is he 12? What the hell's going on with you, me feckin' brother? He's dull, Siobhan. But he's always been done. 1923, Irlandako Gerra Zibil garaian, mendebaldeko uharte isolatu batean, Colm Doherty folk musikaria eta Padraig Suleiman lagunak bapatean beren adiskidetasunari amaiera eman eta etxaitu egingo dira. Padraig harrituak Siobhan arreba eta Dominic gaztearekin batera Colmekin zuen adiskidetasuna berrarekitzen aleginduko dira, haren ezezkoak onartzera ukatuz. Colmek Padraigi azken ultimatuma azaltzean, gertaerak harin gertatu eta ondorio latzak izango dituzte. Would you not want him to have to do the one finger to see if he was bluffing, like? No, we wouldn't. Because worse comes to worse, he can still play the fiddle with 4 fingers, I bet ya. Going back to your own gang now, Paddy. And talking to me! Are you? Why aren't you talking? Zagit, drama edo ia tragedian edo murgiltzen den pelikula. Jatorrezko gidoi honenaren sarirako izendatu dute, bai lehen aipatu dugun, ez, Everything Everywhere All at Once, eta baita The Banshees of Inisherin honek, baina bestelako, izendapen garrantzitsuak ere baditu, ez esateko Kerry Condonen emakumezko taldeko aktore honenaren sari hori, oera bera Brendan Gleeson aktorearekin, aktor honenaren sarirako Colin Farrellen izendapenare hortxe dago, beraz, badago, ez, zuzendari honenaren sari hortarako izendapenare, Martin McDonagh, maila handiko sariak ez izendapenak lortu dituen filma, eta, esan da bezala, hau ere, drama giroan kokatzera garamatzana. Orain ibiliko dira denak julen, eta guk hurrengo egunetan ere esango dizuegu, ze plataformetan noiz ikus ditzakezuen, ze askorentzat ezinbesteko izaten da, Oscar sarietarako izendapen nagusiak jasotzen dituzten filmak ikustea. Hauetako asko, Idoia Davila Uzkudunek gomendatu dizkizue, azken aldian, baina, tira, oraindik ere ikusi ez dituzuenak ikusteko aukerare, izango dugu laizzer. Eta hortxe, ari gara, gaur izendapen hoietan saritu dituzten hainbat pelikula aztertzen, baina gehiago ere aztertu behar ditugu zuekin, baina hortarako musika pixka ere behar dugu. Musikak piztu nahi badu behintzat. On a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries and that summer feeling. It's so wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just thinking out loud. I don't know if I could ever go without. Watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high,
watermelon sugar high. Watermelon sugar, strawberries on a summer evening. Baby, you're the end of June. I want your belly and that summer feeling. Harry Stylesen Watermelon Sugarari gara entzuten, eta esan da bezala gaur, bueno, esango bagenu podium bat osatu behar dela, izendatuen artean, beste izendatutakoa, batez ere, pelikula honenaren sari horretan ez, baina nazioarteko pelikula honenaren sarian bai izango dugulako, ez nahasten ari naiz, nazioarteko pelikula honenaren sarirako izendapena hain zuzen ere The Banshees of Inisherinek lortu dela esan behar nuen nik, nahasten ari naiz erabat. Film honenaren sarian All Quiet in the Western Front, orain aipatu behar dugun pelikula, Avatar, The Way of Water, bide batez, hemen ere protagonisten artean Michelle Yeoh, beste film baten izendapenarekin aktore honenaren sarirako izendatuta dagoena, The Banshees of Inisherin, Elvis, Everything Everyone's All at Once, The Fabelmans, aipatu dizuegu dagoeneko, hortxe bederatzi garranez izango dela Steven Spielberg film honenaren sarirako izendatua, Tar, Top Gun Maverick, Triangle of Sadness eta Woman Talking ditugu film honenaren sarirako izendatuta. Eta esan da bezala, bai film honenaren sarirako eta baita nazioarteko film honenaren sarirako All Quiet on the Western Front. Hauxe aztertu nahi dizuegun pelikula. Pelikula honek Paul Baumerren historia kontatzen du. 17 urteko ikasle alemaniar bat da eta bere lagunekin, baina bere familiaren babesi gabe, lehen mundu gerran borrokatzeko izena ematen du. Gerrara joateko gogoa du lagun taldeak irrikaz daude, baina gogoile guztiak gudu zelaire iristean joaten zaizkie Frantzia iparraldera doazenean. Lagun taldeko bikide hil egiten dira eta hasieran nolabaiteko paseo militar bat izan bartzuen guda, uste baino luzeago doa. Aldi berean, Matthias Erzberger politikari ere ageri da pelikulan. Gerra amaitzea eta bakea sinatzea ditu helburu bezala, baina Friedrich generalaren asmoekin kontrajarriak dira Erzbergerrek dituen plan horiek. Izan ere, Friedrich generalak harrotasunagatik bakarrik baldin bada ere, borrokan jarraitu nahi du. Ich werde nicht kapitulieren. Meine Mutter wollte nicht, dass ich in den Krieg ziehe. Ich wollte ihnen zeigen, dass ich das kann. Ach, Paul. Esan dezakegu pelikula antibelizista dela, gerraren aurkako pelikula, edo gerraren aurkako hausnarketa egiten duen filma, izen bereko All Quiet on the Western Front novelaren, Enrique Maria Remarquen novelan oinarrituta, 1929ko liburua dau, eta esan da bezala Edward Bergerrek ekarri du, berriz ere zinemara. Historia hori bera, Torontoko nazioarteko jaialdian iraian estrenatu zuten, produkzioaren oinarria alemaniar frantziarra dela esan dezakegu, edo alemaniarra batez ere, baina estatu batuen parte hartzearekin, eta hortxe izango da, aipatu bezala, nazioarteko film honenaren sarirako borrokan, baina ez da lortuko duen, edo lortu duen izendapen bakarra julen, ze askotxo dira, esan da bezala, film honenarena eta nazioarteko film honenarena ze gain, izango ditu bestelako hainbat izendapen, orain txerre pasatuko dizkizu egunak, ze gaur arratsaldean bertan agertu dira guztiak, eta ez da erresa hau edenak hemen ordenean jartzea. Esango dugu, bi izendapen hori ez gain, hortxe dituela. Ikusiko dugu, gidoi egokitu honenaren sari, esan da bezala, aipaturiko liburu hortan oinarritutako lana baita, eta, joango gara, datozen egunetan gehiago errepasatzen, zenik ez izuetukatuko, orain txeia, hainbeste izendapen eta hainbeste izenekin burua nahasi xamarra daukat. Gaur, esan da bezala, hemen txesaioa azteko genbiltzala harrapatu ditugu izendapen horiek, eta albezela ari gara
hauen inguruko hainbat gauza kontatzen. Nazioarteko film honenaren sari hori aipatu dugu, edo izendapen hori aipatu dugu, eta hor, ezinbestean aipatu behar dizuegu, batez ere, ez dakit guk askotan aipatu dizuegulako, Euskal Herrian ere arrakasta handi izan duelako, Argentina, 1985 filma bera, asko koroituko duzue, baina gogoraraziko dizuegu. Vas a ser el fiscal del juicio más importante de la historia argentina. Estando yo en mi casa, fui secuestrada. Me tuvieron encerrada meses. La responsabilidad jerárquica es de las juntas. ¿Cómo demostramos que ellos sabían? Esta es nuestra oportunidad. Cuídate, Julio. Cuídate. Donostian publikoaren saria eskuratu zuen, Goya sarietarako Iberomikar film onenaren izendapena ere jaso du, ingelesezko hizkuntzatik haratagoko pelikula onenaren nominazioa edo izendapena BAFTA sarietan, Fipresi saria Veneziako jaialdian, Urrezko Globoetan ere ingelesezkoa zen film onenaren sarirako izendapena ez, saria barkatu, eta azken izendapen hau Oscar sarietan Argentinako, prozesu judiziale historiko nagusiaren inguruan girotutako pelikula, Ricardo Darinen interpretazio itzela, eta batez ere, eta Marcos Tedin Uribururekin julen aztertu genuen, Argentinako gizartean oraindik ere, hautsak arrotu dituen pelikula, nola oraindik militarrak demokrazian sartu berria zen Argentina hartan saiatu ziren, mehatxatzen, kokiltzen, fiskal nagusiaren, Santiago Mitreren film honetan agertzen den lan hori, eta tira, erabateko indar politiko eta soziala duen pelikula. Bai, dudarik gabe, hortxezuk aipatu duzune Julio Estrasera fiskalaren eta bere ondoko Luis Moreno Ocamporen historia edo kontatzen du, 84 eta 85 urteetan kokatzen da, eta aipatu duzun 1976 eta 1982 urte bitarteko diktadura horretan, gobernantzen egizan ziren militar buruen aurkako prozesuaren ingurukoa da, eta zuk aipatu duzuna jada ez ziren indarrean, ez ziren boterean, baina oraindik ere eta munduko beste bat lekutan ezagutu izan dugun bezala, oraindik ere beraien botere hori erabili nahi izan zuten, naiz eta esan dugun bezala, ofizialki boterean ez egon, baina beraiek zuten nolabaiteko influentzia hori edo erabili nahi izan zuten, aipatu ditugun Julio Estrasera eta Luis Moreno Ocampo kokiltzeko, eta horrelako gertaerak zirrara eragiten dute eta urte asko pasa diren, hainbat urte pasa diren arren, Argentinako gizartearen zati batek oraindik ere oso presente ditu, eta niri normala iruditzen zaitez, oraindik ere pelikula hau ikusten dutenean, Argentinarrek nolabait ere garaibateko oroitzapenak berriz ere azaleratzea, eta hainbati zirrara handia eragitea pelikula honek. Azken pelikula bat aipatu behar dizuegu entzun. So, is this runway casting for a grumpy brand or a smiley brand? So it's a grumpy brand, yeah? Congratulations! Show me that Balenciaga look. Suddenly I'm dressed in something way less expensive. It's H&M! Yay! Balenciaga! And H&M! Balenciaga! And H&M! You looks paid for the tickets. Not bad, huh? So what do you do? Modaren astearen ondoren, Karl eta Jaia modelo eta influencer bikotea jate batera gonbidatzen dituzte luxuzko itsas bidaia batean. Eskifaiak gonbidatu aberatsei behar den arreta guztia eskaintzen dien bitartean, kapitainak ez du kabinatik irten nahi. Gala afari ospetsua laitzer iritsiko den arren, gertaerek ustegabeko bira hartzen dute, eta botere oreka alderantzikatu egiten da bidaiarien erosotasuna arriskuan jartzen duen ekaitza sortzen denean. Idoia Davila Uzkudunekin aipatu genuen film hau, esan genizuen, ez da feel good movie horietako bat, ez da filme, ez da egite, lasaia eta goxo-goxo ikustekoa, badirudi baietz, baina gero gauzak pixkanaka ere aldatu egiten dira. Hementxe,
ez da egit, suediar pelikula hau, pelikula xelebrea, eta koprodukzioan Frantzia, Erresuma Batua, Alemania, ekoiztetxe asko eta planteamendu asko. Zergatik aipatu dizugu Triangle of Sadness hau, hain zuzen ere lortu duelako, ez pixkate ezustean, hortxe kokatzea izendapenen artean, bai pelikula honenaren sarirako, eta baita zuzendaritza honenaren sarirako, Ruben Östlund, suediarra, zuzendari honenaren sarirako ere izendatu dutelako. A Russian capitalist and an American communist. On a $250 million luxury yacht. The ship is going under. Esan da bezala martxoaren 13ko gala horretara bidean asko izango dugu oraindik aztertzeko, film asko, bestelako sariak, argazki onena, makillaje eta ile apainketa onenak, eta bestelako sariak ere noski Maria Romero Laspiurrekin ere datozen astetan aztertuko ditugu martxoa urruti dago, baina gertu dagoena arratsaldeko 5:00 mugau, eta guk gure hurrengo gonbidatuak laster aurkeztu behar dizkizuegu. Strawberry lipstick state of mind. I get so lost inside your eyes. Would you believe it? You don't have to say love me. You don't have to say nothing. You don't have to say you're mine, honey. Arratsaleko 5:00 esan da bezala bagoaz aurrera naiz irratian, Laster Euskal Herrira urrutitik etorritako, eta bigarren kafeko entzule zaretenok ezagutu beharko zenituzketen, bi gonbidatu agurtzeko moduan izango gara eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Un plat de fang que van baratar, espadanyes velles de tant treballar, un pla modest, cap ornament, la teua història com un calfred, un passat orgullós, viscut i sofert, un got de vi, un plat de calent, una vida d'urgències, besos i arraps, entre fam i guerres, un ram d'anels i un dia a dia de necessitats, un jornal escàs, la família que creix, la sang calenta corrent per les venes, quan arriba als ulls, els enfosqueix, el dol i la ràbia sopen en silenci, la vella olivera com a testimoni, al camp, al treball, al poble, al barri, la lluita de classes entre mil dimonis. I tu que no oblides, i tu que seguis... Norberarentzat denbora ateratzea. Hori da agian 21. mendeko 3. hamarkada honetako lehen urteetako gauzarik zailenetako bat. Zailena edo ondo ikusia ez dagoena. Izan ere, gaur egungo bizimodu eredu honetan abiadura da nagusi, eta kasu askotan gauzak egin edo erabakiak hartzeko ere ez dugu behar beste denborarik hartzen, gurpil zoro batean bezala gabiltzarako. Pesada de la nostra gent, estimes la vida, combats el feixisme. Sent el vent que eriça la teua pell, respira fort, atura el món, tens motius, impuls. Hori albo batera utzi eta beraientzat denbora izatea erdigunean jarrita etorri dira Euskal Herrira Raquel Andres eta Santi Gaso, Valentzia aldetik. Bertan zuten bizimodua nolabaitere alboratu eta Zaldibiko baserri batean proiektu berri bat martxan jartzeko lehen urratsak ematen ari dira. Nekazaritza, hurbiltasuna, bertako produktuak, paellak, ostatua. Kontzeptu horiek guztiak biltzen ditu gaur ezagutuko dugun egitasmonek, baina aipatu bezala, norberarentzat denbora izatea ere helburuetako bat dute. Bizitzeko eta antolatzeko ezinbestekoa delako. Qualsevol crisi s'indica este barri contra el seu declivi, serem la saó, d'horta i espigues, valls i ravals, masos i alqueries, com una guerrilla de foc i de... Urriaren 25 izan genuen lehen harremana bigarren kafean Raquelekin eta Santirekin. Oinez zen orduan, Valentziatik Euskal Herrira, eta elkarrizketa hartan hitza eman ziguten behin Euskal Herrira iritsi eta tarte bat hartzen zutenean, etorriko zirela hemen gure laborategira bisitan.
Ba, esan eta egin, hementxe ditugu Rakel eta Xanti, eta kontatzen ari garen hau guztia beraien hautik hobeto ezagutzeko irrikaz gaude. Arratsaldeon eta ongi etorri Rakel eta Xanti. Arratsaldeon, eskerrik asko. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, bueno, hemen hotza. Hotzarekin. Ez da Valentzia bezala. Hori ez da Euskal Herrira etorri eta ja ezagutu duzu benetako Euskal Herriko negua. Ongi etorri handia, bai. Pentsatuko zenuten ez, aurreko hilabetean, Euskal Herrian negua epela da, goxoa da, eta bapatean iritsi da ez? Bai, abendua izan zen, bueno, nahiko ondo, eta, bueno, ondo. Egia zan, ez da ondo, ez? Normala ez da. Bero, abendu beroarekin ez da ondo. Ez da oso gauza ona ez. Aldaketaren gatik eta hori. Baina, bueno, orain gogorra da guretzat. Hau da naturala, hau da dagokion klimaren ezaugarria, baina hotzegia kaso. Bai, hori da. Bueno, Rakel eta Xanti aipatu dugu, Valentzia aldetik Euskal Herrira etortzeko erabakia edo hartu duzuela, baina hasieran konta iguzue, nor dira Rakel eta Xanti eta nolatan Euskal Herrira etortzeko ideia hau? Bueno, ideia etorri da aspalditik. Bueno, ni kazetaria naiz eta Santi lorezaina. Bai. Eta, bueno, hasieran 2008an ikasi aritu genuen Unibertsitate Autonoma de Barcelonan kazetaritzan, eta borroka genuen, bueno, borroka Plan Bolonia aurka, eta okupatu genuen aulak. Gelak, bai, ikasgelak. Gelak, hori da, ikasgelak. Eta gutxi gora bera 3 hilabete genuen klaserik gabe. Momentu honetan guztiak aldatu, bueno, gure ideiak aldatu ziren, eta ni pentsatu nuen, uste dut, gustatzen zaidala, bizitza lasaia, herri txiki batean, landarea gustatuko litzaidake egin, animaliak izateak, eta hori. Eta, bueno, hasi nintzen, lanera, kazetaria gisa, eta, bueno, urte batzuk geroago, Santi ezagutu nuen, eta engainatu egin nuen. Eta hemen gaude. Beraz, Santi zu biktima zara hemen. Bai, hori da. Eta, bueno, hasieran hasi ginen, baserri, masos aurkitzea, bila, Katalunian, hizkuntzagatik, eta, hurbiltasunagatik, baina ez genuen aurkitu ezerez moldatu zaigun. Eta, bueno, erabaki genuen zergatik ez Euskal Herrira saiatzea, eta, bueno, eta azkenean Zaldibian. Eta euskera zen momentutan sartu zan hor, elkarkita entzuten ari denak pentsatuko du. Ados, bale, Valentziatik etorri dira, baina euskera noiz ikasi dute. Bueno, a ver, lehen, barkatu nire euskaragatik, zergatik ez da oso ona, baina, nik hasi nintzen euskara ikastea, hizkuntza eskola ofizialan, 2015an, asko dirudi, baina han Valentzian bakarrik da 3 ordu astean, eta ez daukagu inmersio linguistika. Ja, ez dago zeinekin hitz egin. Hori da, orain ja, Zaldibin... Zaldibin bastanteko murgiltzea egiten ari zarete, ez da? Bai. Eta, hori. Eta orain ja jarraituko dugu euskaltegian, Eta zu, Santi, noiz hasi zara euskararekin, zu beranduago? Bueno, nire euskara zike ez da ona, baina, ni kasi 6 hilabete
Euskal Etxean, Valentzako Euskal Etxean, eta orain, pues, intento soltar lo que puedo. Ondo. Pizka bat, Kurtso express. Eta poliki. Kurtso express, bai. Bueno, el próximo curso quiero apuntarme a EK. A ver si me pongo al día. Kanariko zara, datorren kurtsuan, hor pixkanaka. Ondo. Nik uste dut Zaldibiako plaza Raquel kurso espreso horietako bat egiteko leku dela, ez da? Laguntzen du horrek ere. Bai, pintxopoten da hori, mintza praktika. Aipatu dugu euskararekiko interes hori, euskara ikasteko asmoa, Zaldibian, azkenean Zaldibian egin duzu zuen proiektua, hor badago ez dakit euskararekiko, Euskal Herriarekiko, nola baiteko interes bat lehenagotik ere bazetorrena, nondik Euskal Herriarekiko lotura hori edo interes hori edo? Ba, ez dakit, a ber, nik euskara ikastea hasi nintzen, a ber, baserria erosi aurrean. Aurretik? Bai, aurretik. Nondik etorri da? Ba, ez dakit, bueno, Santi txikitatik, ala gaztetik, nola esaten da. Bueno, zaletasun aukidu Euskal Herriarekin edo? Gutxi gora, eta, bueno, festak. Bueno, no sé, yo desde pequeño siempre he tenido un interés, no se sabe muy bien en mi casa, nunca se ha sabido por qué, pero desde muy pequeño siempre he tenido un interés por el tema político, el conflicto en Euskal Herria. Y nada, ya con 17 años cogimos un grupo de amigos, nos fuimos a la Astenagusia a Bilbo, y a partir de ahí ya todos los años, mínimo 3-4 veces, he estado subiendo a Euskal Herria, la Gaztemartxa, Alto Pagune. Beraz, egonda, lehenagotik, mazazpi urte zituenetik Santik izan du, ez? Olako lotura eta interesa Euskal gatazka eta Euskal errealitate politikoarengatik, eta mazazpi urtetatik, aste nagusia izan lehenengo, eta gero, hainbat, mugimendu sozial eta politikoekin bate egindu azken urte hauetan, eta hortik ere, zegoen dagoeneko, Raquel, bide bat, ez? Etzen dena usa, zu euskaraz ikasten ari zinen, Santik bazuen Euskal Herriarekiko interes baldenagotik ere, eta, dena organiko xamar izan da, ez? Bagoaz. Eta niri hori da, niri ere gustatzen zait, nola zaintzen duzue zuen kultura, zuen hizkuntza, zuen, dana, eta ere zuen, uste dut, elikagaia hemen, haian ez, baina elikagaia hemen da kontzientzagoa dauka. Izan liteke. Zue kanpotik, akaso erresago ikusten duzu hori, baina egia da hemen badagoela, ez? Azokaren, bertako produktuaren zaintza bat, hainbat ingurutan, akaso egiten duena. Han Balentzan adibidez, Mercadona da azoka. Jauna bezala, eske da intokable. Bai. Bueno, Raquel eta Santi, esan dugu, Zaldibiara etortzeko autua egin duzuela, proiektua buruan, baserria, une honetan, zertan ari zarete, ipatu diguzu elkarrizketa horretik, hortxe, baserria eraberritzen ari zaretela, konta diguzue, ze itxura ari zarete ematen, baserriari? Orain hori, erreformatzen ari gara, eta, oiazko nola esaten da, oiategia egin dugu, oraintxe, atzo ala duela bi egun, eta lehenengo oioak jarriko ditugu, laster, agian bihar. Ados? Horrek esan nahi du, arrautzak noizko izango dituzuela? Ez dakit, orain udan, ez dakit arrautzak ipiniko... Neguan, akaso ez eta itxaron beharko duzu. Baina, saiatuko gara. Eta, da berrian baratza jarriko dugu martxan, eta etorkizunean animalia gehiago etorriko dira. Gazta egin nahi dugu, buruazkiak izaten saiatu, alik eta gehien, behintzat. Eta, gainera, noski, paiaz por encargo, egiten ari gara, hemen lokal produktuarekin, eta
Valentziko jakitearekin. Jakituriarekin. Jakituriarekin, Ados. hori da. Bueno, paella... Duda egin dut jakiekin, horregatik argitu dut. Bueno, ez dakit zein da... Jakiak dira janariak, produktuak. Ah, vale. Produktuak hemengoak. Bai. Eta jakituria... Jakituria... know-how, Britaniarrek dioten know-how hori Valentziatik dator. Bai, hori da. Zeinigo ez da gogoratzen zare, baina guk Rakelen eta Xantziren berri izan genunean horrela kontatu ziguten. Paellak ingo dituzten. Paellak, Zaldibian paellak egingo dituzten Valentziarrak, eta esan genuen, hauekin hitz egin beharra dukagu, bai ala bai. Eta beraz, Rakel, ari zarete baserriari, hori izaten denez, lan zikin hori egiten ez, eraberritu, gauzak prestatu, baina... Geure buruz, ia dana, Hori da, zuen kabuz ari zarete, baina esaten diguzunaren nangatik badaukazue ja, ez da, buruan ideia badaukazue zer egin nahi duzuen. Bai. Hori, proiektu agroekologikoa, nahi dugu, martxan, martxan jarri. Martxan jarri nahi dugu, baratza eta hori, animaliak, agian bitxerri, zazpi sortzi edo ardiak, latzak, eta hori, oiazkoak, hori, autosuficiente, izatea. Eta gero hori, produktu hori, ipini paetan. Bai. Eta gainera, zerbait gehiago behar dugu, erosi beste baserritarrek, baina ingurukoak. Dena inguruko produktuekin, bertako produktuekin egingo duzuelan, eta jakin badakigu, esan diguzuelako, lehendabiziko paellaren batzuk ere egin dituzuela jada, eta okerrez pagaude laster, Zaldibian bertan, elkarte batentzat, etxekonekoak elkartearentzat ere egitekoak zaretela. Zer moduz lehendabiziko esperientzia hauek? Ondo, bueno, paella hori, urrengo astean, izango da, ez? Paella. Eta, egin genuen ere, Lazkaon, Biziolan, paella bat 45 pertsonentzat, eta fideua bat, ere, hori 25 pertsonentzat. 45 pertsonentzako paella zer da, mai honen tamainukoa? Metro bat, diametro bat. Metro bateko diametroko. Bai. Mai honen borobila handia bezala. Baiko handia, bai. Pixka gutxiago igual, hortxe, bai. Eta aipatu duzu ez, buru jabetza hori, autosufizientzia hori, baina entzuleak pentsatuko, ostras, paella valentziar batek edo Valentziako paella batek zer darama eta zer izan daiteke lortuko ez duzuena zuek izatea baserrian, alegia. Pentsatzen dut, tipula eta piperrak eramango ditu. Ez dago tipularik, bale. Zer dauka paellak? Nondik hasten zarete paella egiten? Gaizki hasten gara, Bale, hor zuzendu bar gaitu zor. Nondik hasiko gara paella egiten? Bueno, Valentziako paella eta Alicanteko paella ez da berdina dira. Vale. En Valentzian la paella lleva pollo, conejo, oiaskoa, untxia, lekak, o sea, bachoqueta. En Valencia se dice bachoqueta. Garrofó. Claro. Garrofó como una especie de alubia plana. Ajá, indaba edo babarrun txapal moduko bat. Azafrán. Azafrana. Ura. A ver, que he empezado por olioa. Gazta. Gazta ere badarama paellak. Gatza. Arritzen ninduen idu, gatza ez zionik ikusten baina akiso gazta sartzeak... Risotto. Gazta sartzeak oirren egon da. Iriazabalgo gazta. Ardilatxa jarriko dituzte, adi horrekin. Beraz. Goietinko paella. Olioa, gatza. Tomate. Tomatea. Y creo que azafrán. Azafrana. Lekak, babarrun txapaloiek, untxia, oiaskoa, taura. Taura. Bai, hori da. Eta, bueno, katxofas... No, bueno. Hor ja, hasten gara, Alicante, Valentziako ez da baida. Hor buruak bai edo ez, hori ja. Alicantekoa... Tetxerria. Costilla de txerria. Pipergorria. Bai. Garbanzos. Eta denetatik. Vale, eta orduan nik imagina dezaket. Txerria izango baduzue, kostilla kaso etxeko izan liteke. Bai. Azafrana, hori nondik... Azafrana,
Alakantetik eta Lleidatik, ja, eske hori da... Bueno, vale, zerbaitek izan behar du kilometro 500. Dena kilometro 0 ezin du izan. Vale, azafrana. Hori ez. Eta gero, zuek hori, lekak erabiliko dituzue, bertakoak, hemengoak, moldaketa bat egiten ari zarete, edo produktu tradizionala erabiltzen duzu, Raquel? Ba, gure asmoa da, bai, produktu tradizional erabili. Vale? Adibidez, garrofoarekin, hau da sekretu bat, baina, proba bat egin dugu Zaldibin, garrofo landatzea, mutil bat, herriko mutil bat, eta oso ongi ateratzen da, bai. Beraz, agian euskal garrofoia, ala Zaldibiko garrofoia, ipintzen aldugu. Baina bestea azafran eta, azafran bakarrik. Azafran da gure arazo handiena. Bai, azafran eta ñora. Bai, eta ñora da, nola esaten da? Ñora, como pimiento choricero. Pimiento choricero, bezala. Gutxi gora bera, bai. Hemen abil Googleen, bai, holako piper lehortu, idortu xamar bat. Bai. Hau, espeleteko piperrak adibidez antzekoa dira, itxuraz behintzat. Bai, espeleteko piperrari nik esango nioke antzartzen diotela. Baina ez da, denez aditu, baina... Bai, Santi? Que me he dejado un ingrediente, el arroz. Bai, noski. Claro, arrozik gabeko paellarik, zaila, ez da? Difícil. Bai, eta arroza bera ere, ez da egiten hemen inguruan bardeetatik akaso? Bardeetatik. Izango da... Handik ekartzen dugu. Ekartzen duzu, Ondo, ñora moduko piper horia enondi lortzen duten. Joango gara jarraipena egiten. Guk hemendik hilabete batera bisita egingo dugu. Paella probatzera, Julen? Eta joango gara kuadernoarekin. Ñorarekin ze pasada. Garrofoiarekin ze pasada. Garrofoia hori, azaldu dugu, leka... txapal moduko bat, berdexka, eta osori jartzen duzu, ez da? Edo moztu egiten da. Garrofoia. Ez. Osorik. Leka osoa jartzen da. Ñora ipatu dugu. Txuria da, Barrutik txuria da. Hori da. Baina... Kanpoan bai, berdea. Kanpoan berdea, ez da? Eta handia, Hori da, oso osoa jartzen duzue. Ez duzue leka iriki eta alea ateratzen. Osori jartzen duzue. Eta aldiz badago beste babarrun txapal bat, nola izena du horrek, galdu naiz. Lehen aipatu du Santik. Izen bat esan niri iriaztu zait. Batxoketa? Hori da. Baina batxoketa da leka. Leka normal, arronda. Txuria edo beltza? La batxoketa? Berdea. Hori ere leka modura jartzen duzu. Baba modura. Valentzian badago batxoketa. Rotxet. Gorria. Gorri pizka bat. Baina, ari gara hemen paella gora, paella bera, esan duzu, Zaldibin probatu dutela, Lazkaon ere bai, guk ere sorte pixkatekin probatuko dugu. Ordizian ere bai. Ez dakit, zuekin harremanetan jarri nahiko balu norbaitek paellaren bat edo enkargatzeko, badaukazuen biderik, esan dugu oraindik baserri eraberritzen ari zaretela, lehenengo pausoak ematen ari zaretela, baina badaukazue harremanetarako biderik edo, zuekin kontaktatu nahi duenak, nola egin dezake? Telefonoz. Bai. Norbaitek eskatzen baldin badigu, zuen kontaktu emango diegu, eta hortik aurrera ja, beraiekin. Hori da. A ber, Facebook bat, badaukagu, ez da oso aktualitzatu. Eguneratua. Bai, baina, Valentziarrak da. Valentziarrak. Uberekin. Bai, Valentziarrak uberekin jarrita. Bai, eta, han jendea, aldute... Mezuak bidali edo ikusi zer egiten duzu. Bai, kontaktu harremana, bai. Hemen segituan Googleen Valentziarra jarri eta agertzen da Valentziarrak, Zaldibia eta hortxe harremanetarako aukera. Telefono Raquel, esan nahi baduzu ere esango dugu, edo... Vale. 600-5-6-4-7-3.
600-56-45-7. Hauxe da Raquel eta Santirekin harremanetan jartzeko telefonoa, eta hortxe zuen paella Valentziar Euskaldun kilometro zeroko hori. Paella eta arrozabanda, txipiroiarekin, eta aioliarekin, oso ona. Beraz, bisita bat ez julen. Bat baino gehiago, bat baino gehiago. Fideoa. Iaetean behin. Hemen igurtea maiera arte. Iaetean behin. Iero behin joango gara, eta probatuko ditugu. Raquel eta Santi, beste gauza bat, serreren ere ipatu dugu, eta zuekin elkarrizketaren aurretik hitz egiterakoan ere behin baino gehiagotan agertu den kontzeptua, ez da denborarena, guretzat denbora hartzearena. Zenbaterainoko garrantzia du horrek zuentzat? Esan duzu etorri nahi duzuela, etorri zaretela, zuentzat ere denbora izateko, besteren artean, aktibo izateko, kolektiboan jarduteko ere denbora behar delako. Eta kaso ez dugu hartzen, ez dakit, zenbaterainoko garrantzia du zuentzat denbora izate horrek? Bai, aldaketa hau egin genuen denbora izateak, baina orain... Denbora asko ez daukazue. Ez. Un fallo del sistema. Guretzat, denbora izateak esan nahi du janaria prestatzea, hobeto, merkeago, eta lokala jatea, zure inguruko bizitzea sozial eta politikoan implikatzeko denbora izatea, gu zaintzeko denbora, eta bar. Baina, bueno, orain, karo, ni kazetaria gisa jarraitzen ari naiz, Santi gaztaindegi bat lan egiten du, eta, bueno, eta nik herriko taberna batean laguntzen dut, beraz, ez daukagu denborazko, baina, bueno, hori da gure asmoa. Bai, pixkanaka egokitu, leku hartu, lurra hartu, eta... Bai. Ulertzen dut ez, bapatean. Bizi gara orain, eta, bueno, orain gara... Eta hor, lenda biziko aldiz zuekin hitz egin genuenean, urria zen gutxi gara, urriako 25 horrelako zerbait zela uste dut, oinez zentozten, Valentziatik Euskal Herrira. Bai. Nolatan sortu zitzaizuen Valentziatik Euskal Herrirako bidea, oinez egiteko ideia hori? Nola, a ber, ez dauka hausnarketa sakonik, egia esan. Oporrak nahi genituen, eta, bueno, orain, etxea erreformatzen ari gara, beraz, ez dakigu noiz izango ditugun hurrengo oporrak. Eta, bueno, gure bidaiak oinez egiten dugu beti, adibidez, aurrekoa, 2009an izan zen, Palestina iparraldetik hegoaldera oinez zeharkatu genuen, eta orain, zergatik ez Valentziatik, Zaldibira, gure bizitza aldaketa handia egiteko. Hori da. Uste du gainera, azken egun arte dena ondo, baina azken egunean hotza handi xamarra edo pasatzen dutela, ez da? Bai. Azken etapa hori nahiko gogorra izan zela uste dut. Hori da, bai. Azken eguna, bueno, bidai osoan, iaia, eguzki asko egin zigun, eta, bueno, beroago, bai, egun batzuk, eta azken egun, okerrago zen, Aralarren lo egin genuen, igaratzan, eta, bueno, elur asko, bueno, lehen saioko elurra? Sasoiko lehen elurtea, bai. Lehen elurtea, bai. Eta biharamunean, 4 ordu jaizten, 2 ordu elurrez, eta 2 ordu euriez. Euritan, bueno. Bai. Euskal Herriak ongi etorri polita egin zitzen, ez da? Bai. Baina, bueno, behintzat, azken eguna, bueno, nahiko ondo zen, dutza beroa gure zain zenuten. Bai. Bueno, ez da gutxi. Beraz. Hortxe, lehen da biziko hartu emana, telefonoz egin genuen, oinez zentoztetela, bigarrena hitzemantzen duten bezala, estudiora, laborategira lehen da biziko bisita egin diguzue, ezagutu zaituztegu, ezagutu dugu eskuartean duzuen proiektua,
gonbidatu gaituzu paella jatera, joango gara. Ez dakit, gonbidatu gaituzten, gu autogonbidatu gara. Ondo, etorri, bai. Bai, ez gara eskutsi joango, eramango dugu zerbaitola konpentsatzeko bertara. Oparitxoren bat edo, bai, lasai. Eta hemendik aurrera ere, gure asmoa, produktuak probatzeaz gain, zuen ibilbidea gertutik jarraitze izango da. Beraz, Raquel Andres eta Santi Gaso, mila esker, bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta ondo joan dadila guztia. Eskerrik asko. Zaino bikote. Eta Raquel eta Santi agurtuta guk ere agurresean behar dizuegu. Arratsaleko 6ak hortxe bueltan ditugu eta Julen Goikoetxea, datorren, ez dakit, ostiralera arte uste. Hori da. Eta zuek entzule, bihar arratsaleko 4 eta 5 plazer baduzu, hemen topatuko gaituzue. Bigarren kafean, naiz irratian, izan ondo, aio! De los reinos de voz. ¡Llama la rebelión del Petit! La Llarense és Àfrica, igual col·lectiu, que fa la festa perquè el poble sobreviu. Tronen els carrers, som la tempesta de l'estiu. Fins a arribar al cim, a pintar de roig el cel els mostres resistir. A contracorrent van navegar rebels el riu. Per la nostra gent, per sentir-nos vius. Fins a arribar al cim, a contracorrent van navegar rebels el riu. Per la nostra gent, per sentir-nos vius. Keep calm and bigarren kafea.